hasieran banaiko igualatu joan da guzti, baina, bueno, beak, gero demostratu eba pareja oso kompleto egin duela, eta bik ba joku asko gehitzen duela, ez? Eta, bueno, ba, guk ditun guzti eman ditu, Iñaki partidu harri no, nik doten guzti ginokatu dut, eta, bueno, entzat, ba, irabazi ez duin, baina, bueno, aurreko egunetako itxure nik uste pixua kanbiatu duela, eta nola galdu duen, ba, horrekin heldu beharko guk. Bueno, zeuk esan duzu, hasieran eutsi diezue, gero 15 eta 8 ies egin dizuete, eta erabakigarria izan da. Bai, hoi da, ez? Beak herrialdea ba, lasa iso etxu die, eta, bueno, guk igual ba, faio tonto atzuk inditu, eta holasi izaten da, ez? Ba, oita bita mezortzi, ba, detaile batzuk markatzen du beti bezala, eta, bueno, beak kompleto batxu die herrialdea, eta horretik gazi, ez? Geuri ere gaur Otxandok partida ona jokatu duela iruditu zaigu. Datorren igandean berriz ere hementxe jokatuko duzu, Ibarko Astelena bilotalekuan, Xala eta Zubietaren aurka, lehenbiziko jardunaldian irabazi zenieten, eta hurrengoan ere irabazi behar izango duzue derri horrez, hori bai, ez dakiguna Otxandorekin edo Belokirekin izango den? Bueno, ez dakigu, baina nik uste Ruben guain ikin ez dela jarriko, ez? Baina, bueno, Rubenekin baldin bada oso ongi, eta Otxandokin baldin badare bai, ez? Gaur partidu latzain do, asko jokatu da pilotan, eta asko behartu eta oso ongi atu da, eta pilota jo indore bai. Eta, bueno, ba, nik nire aldetiken ba, aldoten hobekin alaunduko joatet, eta berba, gaur lortu eta aurreko iru partidutan lortu ez duen, ba, tantoak, ba, puntuk balortzen astengan, ez, jaz, dauk euta. Denak alduta ez dago? Ez, hoi da, ez, denak irabazi horraitu, zatik entante oso txarra aukeu, da, bueno, ba, dunguzti emanen du eta aldikunak inetu. Eskerrik asko. Pilota garbi xamar batzuk galtzen, bukaera asko zobea izan duzu. Bai, bueno, ba, azkenean, ba, ondo bukatu du gustora, eta, bueno, ba, hori horrekin gerratuko naiz. Zer gertatzen zaizu partida hasieretan? Bueno, behar bada, pizkat, berotu du, kostatzen zain, baina, bueno, ja partiduz, ba, ja hobeto nago, eta, bueno, ja, ba, gora egiten dugun. Bueno, ba, ligaskaren erdia bakarrik pasatu da, eta sailkapena oraindik poltsikoan ez, baina ia-ia. Bueno, ia-ia, baina, bueno, ez dugu relajatu behar, ez, ba, oraindik beste partidu bat irabazi behar dugu, eta, bueno, oraindik handen dugu klasifikazioa lortu, eta, bueno, ja, lortzen dugun. Eskuetatik eta arazori gabe. Bueno, arazuki, ez, ba, bizkal berotu zeizkit, baina, bueno, bastante ondo. Eskerrik asko. Ba, izui. Zen, Asier Olaizola eta Patxi Ruiz edo Apraizen kontra. Partida honen datuak, hiru jok egindak galdutakoak, bi pilota garbi. Otxandorenak egindako bat izan du, errebotean sartutako pilota, bikaina, galdutakoak, sei